Nafarroako alduguko idazkari nagusi Eduardo Santos, egunon. Eta mi esker gurera hurbiltzea datik. Beti placer bat. Badakigu galtza betelan, zabiltzala. Bueno, atzera eginen dugu, ongi iruditzen bazaizu. Vale. Akordio programatikoaren negoziazioan, okerez panaizor, buru belarri ibili zinen, ez da? Bai, ala gogoratzen dut, behintzat nik. Gero, laukoteak sustengaturiko gobernuaren hastapenetan ere, hor negoziazioetan ibili zinen buru belarri, hori martxan jartzeko, eta nola jartzen zen, eta nola sortzen ziren dinamikak, ez da? Ala da, bai. Ala idatzita dago baita ere. Eta gero Madrilera alde gintzen, no? Eta gero Madrilera, bai. Damu altzara, Madrilera alde egin izanaz. Nola, damu altzara. Damutzen naizen, ala ez. Damutzea zertako balio du. Azkenean, nik beti esan dut, nire gustatzen zitzaidana zen Nafarroa, eta gainera, ibilbide hori, aipatutako ibilbide hori behin egina, naturalagoa zen hemen jarraitzia eta gauzak egitea. Bueno, bizitza horrelakoa da, azkenean atera genuen, momentu hortan ikusten ez genuen eserleku bat, eta ni bigarrena nintzen. Eta konpromisoak dira. Badakit politika fikzioa egitea dela, baina joan izan espazina gertatuko altzen gertatu dena. Ez dakit, benetan. Igual bai. Baina ez dakit modu hortaz, segurazki ez. Baina, gauza asko pasatu dira, 2 urte eta erdi batean. Elkarrizketa ingen izun azken aldian, duela hilabete, esan zenidan oraindik espedientea martxan zela, Laura Perezi buruzkoa, tartara idazkari nagusi moduan ezin zenuela hitz egin horri buruz. Espedientea dagoeneko amaitu da, Laura Perez alderditik kanporatu dute, ados altzaude erabaki horrekin. Nik bultzatu egin nulako, zuzendaritzarekin batera. Uste genuelako, gertatutakoa grabea zela. Eta hori da, eta azkenean, Berma batzordeak prozesu bat jarraitu egin du, arrazoia eman digu, eta alde batetikan gaude nolabait arna sartuta, zeren guk egin genuen apostu hori, baiestatuta dago. Bestaldetikan gaude nahiko triste ez horrekin. Idazkari nagusi bat izan denak olako gauzak egitea, eta hau ez da pose bat, ez da, eske da oso astuna. Nik ez da jendeak argi duen Laura Perezek egin duen, azuk nola laburbilduko zenuke? Alde egin du ordezkatzen zuen partidutik. Eta kargo publikoa erabili egin du bere onerako, besterik ez. Orduan, ez dago gizun batzorde batean sartzea, boto finkatzea, zuzentzea, zuri komenitzen zaizun gauza batentzako, kasu honetan kap lusatzeko, kapen beharra lusatzeko, zu irakasle, behin-behineko irakaslea izan da. Eta gainera gero, zuk esatea master bat zera ikasi behar duzula, ez? Eta bertan bera utziko dituzula zure lana parlamentuan, ez dena baina, eta utxe egitea, batzordetan, eta osoko bilkuretan, eta hori grabea da, guretzat. Baina berak dio, hartu zen erabaki hori talde parlamentario osoak babesten zuela, eta bere buruari etzekarkiola onurarik epe horretan, luzapen epe horretan ezpaitzen itzuliko irakasle izatera. Berak esan dezake nahi duena eta alegazioak egin zituen horretako. Egia da, aktetan ezen hori gertatzen, egia da, frogak ziren idatzita esaten nola sartu zen batzorde horretan, deretako oso zirenean eta hor sartu egin zen, eta egia da, talde parlamentarioaren aktetan ez da eztabaidatu ere, ez da partiduan. Berak bakarrik hartu zuen erabaki hori. Perezek alderdiaren jarraitzaileen erdien babesa lortu zuen, idazkari nagusi izateko lehia horretan, alderditik kanpo geratu da, alderditik bota duzue, proportzionala alda neurria?
Ez da proporzioen asunto bat. Zuk lapurtzen baldin baduzu, proporzionala da botatzea, badakit metafora dela, berak ez duela lapurtu, baina kargo publikoaz baliatu egin da. Proporzionala da, hau ez da proporzioen asunto bat, hau da kode etikoa errespetatzen duzun ala ez, hau da partiduen arauak errespetatzen dituzun ala ez, hau da partiduen organoak errespetatzen dituzun ala ez. Eta gertatutakoa gertatu zen primarietan, eta primarietan ez zen bakarrik erabakitzen nor izango zen idazkari nagusia. Erabakitzen ziren dokumento politikoa, dokumento etikoa eta antolamendu dokumentua. Eta hortan babesa handiago izan genuen, ez 27 botongatik. Eta denborarekin gertatu egin dena, Kontseilu Hiritarran da babesa handiago hartu egin dugula. Zeren bere zerrendatako jende batzuk ikusi egin du argi eta garbi zer gertatzen ari zen eta nola. Eta horren babesa ere, babesa ez dakit nola esan, batuta dago dena hori. Ez azken bozketan 18 izan ziren alde eta bi abstentzio. Hori da errealitatea. Gero ez dakit, militanteen artean bereizketa bat dagoen ala ez, bakarrik fijatzen gara gertatzen den Iruñean, eta Iruñean posible alda 50-60 pertson biltzea momentu batean non dago morbo bat, esateko gauza bat eta bestea posiblea da. Gero ikusiko dugu. Nafarra osoa dago partidua. Baten batek pentsa dezake, Laura Perezek egin duena, baina larriagoa dela alderdia zatitzea, intzuzen ere? Ez dugu uste partidua zatituta dagonik. Batzuk pentsatzen dutela, baietz ez? Baina nik idazkari nagusi bezala ikusten dut zen den partidaren errealitatea. Eta partidaren errealitatea da, nahikoa da, honek egin duena egina dago, Podemosetik kanpo dago, zeren haiek kokatu dira Podemosetik kanpo, eta jarraitu behar dugu, eta lan egin behar dugu. Eta lanak batutzen gaitu. Eta hori da, hor dago asuntua. Ostiralean, alderdiko idazkari nagusi bezala, beste elkarrizketa batean, esan zenuen alderdiaren barne funtzionamenduarekin bat egiten ez dutenek, alderdia bera zalantzatan jartzen dutela, eta beste proiektu bat sortu beharko luketela. Hala da bai. Azkenean, zuk esaten baldin baduzu proiektua alkarajo edo lako zerbait ez, bertan bera ustea zuk dituzula botuak, zureak direla. Podemos alduguren organoak ez dituzula ezagutzen ez da errespetatzen ere. Eta, ez dakit, beste programa bat dagola eta zuk bermatzen duzula aldaketa, akordio programatoikotik kanpo hori da beste proiektu bat. Beste gauza bat da nola gauzatzen duten, ez? Beste partido politiko bat sortzen duten, ala ez, edo geratzen da magma bat bezala. Zen nik uste dut, lau parlamentarioien artean ez dago helburu bakarra. Orain batu dira, zeren azkenian, erresagoa da, ez dakit, irautza batean sartzea, idazkari nagusi bezala, konserribilitar bezala. Batu dira, ala batu dituzue? Interesak dira, ez azkenean guk egin genuen txosten bat, non pentsatzen ginen, talde parlamentarioen funtzionamendua hobetu litekela, ez? Eta nik uste dut hori da batu egin dutena. Lubaki bat sartu egin dute instituzioan, esateko guk lan eginen dugu horrela, partidua bertan bera, utzi, eta guk hartuko ditugu erabakiak. Eta hori ezinezkoa da. Eta zuk uste duzu beste alderdi bat sortuko dutela? Ez dakit, haiei eskatu. Eta nahiko zenuke? Nik? Hori iradoki diezu, beraz hortik eratortzen alduzu hori duzula edo ez? Hori da ondorio bat, esplika beharko dute haiek zer egin nahi duten, ez? Lau eserleku horiekin, zer egin nahi dute. Podemostik kanpo daude, hori argi eta garbi zeren, Podemosen organo demokratikoek erabakitzen dutena, horiek ez dute errespetatuko. Orduan, ze programaekin joanen dira, zer eginen dute. Ondorio bat da, ez? Azkenean beste gauza bat egin nahi baldin baduzu, esplikazazu. Beraz, talde parlamentarioa hautsiko da. Ezke hautsita dago. Ezke haiek hartu zutenien bozera mailetza organo demokratikoen aurka eta hola hautsi zuten, nolabait. Baina ofizialki ez dago hautsita. Ofizialki ez dago hautsita, zeren haiek daukate gehiengo bat. Eta gehiengo horrekin, parlamentuak
esan zuen, azkenean ni bostatxola partidoak izaten duen erreglamentua. Hori da guk defendatzen genuena, ez? Talde parlamentario batek dauka erreglamentu bat, non esaten den, nork egin dezake gauza bat eta bestea, bale? Parlamentuak esan zuen, txosten juridiko bat egin zuten, eta esan zuten, ez, guretzat balio duena da gehiengo bat. Gehiengoa haiek daukate. Haiek egin beharko dute eta esplikatu beharko dute egiten. Parlamentarioak eta pertsonala da, eta pertsona horiek erabakitze duten nola antolatzen diren, ez da? Bueno, hori da esan zutena, nik uste dut hemen badago problema bat, ez, azkenean, talde parlamentario bat, partido hori dagokio. Partido hori hauteskundetan parte egin du, eta horren ondorioz egiten du talde parlamentario bat, nolabait, partidoaren hildoa jarraitzeko instituzioetan, eta hola. Hortik kanpo joaten baldin bazara, alde egin beharko zenuke talde parlamentario hortikan. Zer gertatzen da hemen honetan, gehiengo bat daukatela, eta esan dezakete zer egin. Egin ditzakete gauza pilo bat, baina haien ardura da. Esplika ezaten nola bermatu behar duten aldaketa bere gehiengoarekin. Eta gauzak daudenetan, beraz, hor parlamentuko juristek egin dute interpretazio bat, arautegiarena, eta esan dute erabakimena, gehiengo horrena dela, gehiengo horrekin bat egiten ez duten beste parlamentariek, zer eginen dute, talde mistora joanen dira, edo talde parlamentari horretan geratuko dira? Momentuz, talde parlamentari horretan geratuko gara, zer eta talde parlamentari hori dagokio Podemos aldo guri. Orduan, guk ez dugu zergatikan, Juan. Gutxiengoan izanagatik ere hor geratuko zarete. Hitz egin beharko dugu, lerro bat irekita daukagu haiekin esateko zer egin nahi duzuen, eta hola, baina esplikatu beharko dute zer egin nahi duten. Momentuz esan dute, ez gaude Podemosen. Akta mantenduko dugu, bermatuko dugu aldaketa. Eta horrek zer esan nahi du, azkenean, geratuko zarete zuei ez dagokizun talde parlamentario batean, sortuko duzu bestea, botako gaitu zue, zera bertan bera utzuko duzu parlamentoaren lehendakaritza, hori da, haiei dagokien galderak, ez guri azkenean, ez? Gure eskuetan ez baitago. Zuei ere, esan egote, galdera izan daiteke zer eginen duzuen, talde mistora joan ez zarete ez, esate duzue geratuko zaretela talde parlamentario horretan. Gu, abotxarik gabe geratu gara instituzioetan, eta hola, zera maietza ez daukagu, eta hola, eta 3 parlamentari ditugu jarraitzen dutela nolabait partioen aginduak edo, nolabait, indikazioak. Horrekin jogatuko dugu, eta jendeak jakin behar du, argi eta garbi, Podemos aldugu, oraintxe bertan 3 parlamentaritu. Gainerako 4ak kanpoan daude. Gero bertze gauza bat da... Teresa ez barruan dago. Zan aurrekoan bere burua erdibidean kokatu zuen. Bueno, Tere nahiko berezia da. Eta hori, ateratzen da hori esateko, zer esan nahi du horrek, nik ez dakit, azkenean Tere barruan dago, zeren behin berriz esan du, partidaren agindupean dago, ez? Berak ez du erabakiko, bosketatan eta hola, berak nahi duena boskatzea, eta luzaliteke legealdiaren amaierara arte egoera hau. Oda talde parlamentarioa apurtu gabe iristea 2019ra, 2019ko gainera, 3 hilabete lehenagora. Ez dakit. Egia esan, ez dakit eta ez dago gure eskuetan. Haiek hartu egin dute kontrola, haiek esplikatu beharko dute egin nahi duten. Eta nola eta dena hori. Gu preso gaude elkar bizitzeko eta esateko, hori. Ze preso dekete egoera horretan iristeko. Azkenean, behin eta berriz esan dugu, Podemosetik kanpo zaudete. Horrek esan nahi du, gu behartuta gaude zuei akta eskatzea, zen guk uste dugu akta Podemosena delako, eta zuei primaria horietan parte hartu zenuten, eta horregatik antzarete hor. Ez badu zuei egin nahi, eta hola, zuei dagokizue erabaki hori. Eta zuek, hori, erabaki beharko duzue zer egiten duzuen, eta nola esplikatzen duzuen, eta ze jarrera hartzen duzuen, nola bermatzen zabalik usten duzue, guk zabalik daukagu, zeren guk uste dugu... Bestela, Aznaretzek galduko luke presidentetza, eta aldaketa galduko luke gehiengoa, parlamentuko hainbat erabakigunetan, osoko bilkuran ez, baina beste hainbatetan bai. Bai. Maia eta ledunen batzarran ikuste deklarazio instituzionalako eta hola, gehiengo bat galduko zen, ez? Hori da. Baina haien eskuetan dago, ez gurean. Ongi, neurtu zenuten, zer zekarren honek guziak? Laura Perezen aurkako espedientiak zer ekarriko zuen, alderdiarentzat, aldaketarentzat?
gu jakin bagenekien zegerta liteken, eta eskenatoki guztiak begiratu genituen. Gero, bertze gauza bat da, eskenatoki batzuk dira posibleak eta bertze batzuk dira surrealistak, ez? Bueno, murgildu gara surrealismoan, momentu batean, baina ez gure erabakiagatik, baizik eta haien erabakiagatik neurtu. A ber, bai, pragmatikoagoak izan gintezken, baina momentu batean edo bestean ikusten baldin baduzu, badakite, oso zaila dela esplikatzeko, eta hola, baina kode etikoa urratzen duen idazkari nagusi bat izan zena, partioarentzat, aldaketarentzat, onalda, ateratzen baldin bada, eta guk hartu behar dugu aurrea eta esan, desberdina gara, hau gertatu egin da, eta esplikatu behar dugu. Hori da egin genuena. Azken asteotan... Eta zer da aldaketa, azken finean. Azken asteotan, badakizu inkestaren bat karrikaratu dutela, horren arabera alduguk behera egiten du eta aldaketak gehiengo osoa galtzen du. A ber, kezkatzen gaitu, nola ez? Kezkatzen gaitu eta hori gainditzeko gure lan eta neurri guztia jarriko ditugu. Horretarako guk ederki dakigu ze ikuskizuna ematen ari garen. Eta triste gaude horregatikan eta barkamena eskatu egin dugu. Baina damutu etzarete damutzen, egindako bideaz. Ez. Guk uste dugu zuzena zela. Zuzena zela zeren azkenean jendea ez da ergela. Jendea ez da ergela eta gu etorri gara gauzak aldatzeko. Ez beste aldera begiratzeko eta esateko, bena, dena ongi dago, bakean gaude oso laguna gara denok, eta kode etikoa urratzen baldin bada, aterako naiz esateko ez da horren grabea. Gero jendea harritzen da. Ez dakit, konparaketa bezala Inigo Aiek egindakoa, master bat egitea eta huts egitea osoko bilkuratan. Zer gertatu egin de, upenetik esan diote, indikazioak eman dizkiogu hori errepika ez dadin. Eta besteak esaten du, igual itzuliko dut diru kopuru bat eta dena hori. Jendeak nola ikusten du dena hori. Zergatikan haserratzen da. Baina huts egiteko kopurua ez da proportzioa ez da bera, ez? Laura Perezen eta Inigo Aieren kasuan. Berma batzordeak esandakoaren arabera huts egitea handiak dira, zerrenda luzea. Aizuta honen guziaren gibelean baldago desberdintasun ideologikorik. Nik dakidala ez. Laurak dio baietz. Laurak dio baietz, baina nik esaten dut beti, etika falta dagoenean beti izkutatzen da arrazoi ideologikoengatik. Zeintzu dira arrazoi ideologikoak, eztabaidatu zakegu. Katalunia aipatzen du, Katalunian gertatu zena zuen alderdiaren barruan, Madrigo zuzendaritzatik inposatu zen, edo erabaki zen galdeketa bat egitea Katalunian, galdera jakin batekin. Eta Laurak dio, egoera antzeko batean, Nafarroan, zuk hori bera onartuko zenukeela. Hala alda. Gauza pare bat. Konspirazio teoria handiak izan dira, hasieratikan. Primarietan ere hori, argudio hori erabili egin zen, esanez, Madrildikan konspirazio bat egon zen, niko katzeko, eta horregatikan, Madrildikan partidua kontrolatzeko, eta dena hori. Gero bestaldetikan beste teoria bat bota egin dute, esanez, UGT-ren ez dakitz maniobra zen, eta hola, aldaketaren kontra joateko zenen haiek lortu zuten UGT-ri ez dakitzer, eta horregatikan erabili egin da militante bat jartzeko, eta hori denak dira historia honak. Historia honak. Eta bakigu tradizio politiko batetikan oso zaleak gara, historia horrekin. Gauz horiek eta argudio guzti horiek primarietan eta erabili daitezke. Momentu batean edo bestean esateko gu gara Nafarroagoak eta besteak ez eta ez dakiz zer eta nik ere hori onartu ezake. Baina ez da erreala. Ez da erreala, nien naiz Madrilgo txontxongillo bat, zuzendaritza hau ez da Madrilgo txontxongillo bat, Podemos aldugu ez da PSN, behinta berrez errepikatu egin dut, ez dago Ferraz bat, gauzak eztabaidatzen dira dizkiden artean, baina ez da, ez inposatzen, ez iradokitzen ere, Madrildikan Nafarroan zer esan behar zen eta nola, Kataluniako aferarekin, gutxi esan behar genuen hemendikan Kataluniari buruz, zeren hor baukate, edo bazeukaten, eta baukate oso egara komplikatua.
Ni atera nintzen bakarrik esateko gu ez ginela independentistak. Eta hori ez da desberdintasun ideologiko bat, da Podemosen nortasun bat. Zer, azkenean batek esaten baldin badu, Podemos aldugu independentista dela orain harrituko nintzen ni. Vale? Eta jendeak harrituko zen, nik uste dut. Hori pasatzea ezberdintasun ideologiko bat balitz bezala? Nik ez dut ikusten. Beste gauza bat da, Albano Dantek zer egin zuen eta antikapitalistek zer esan zuten momentu batean, ez? Bat egin behar zela indar independentistekin, zeren oso grabea izan zen, Katalunian gertatutakoa, batez ere urriak bateko jipoiak eta dena hori. Bat egin dugu horrekin. Zen azkenian, gobernuak egindakoa, momentu horretan izan zen basatia, eta guk salatu egin dugu behin eta berriz Nafarroatik eta estatutik. Baina horrek ez du esan nahi beste estrategiakin bat egitea. Hor, Laura Perezek ETB bateko elkarrizketa batean esan zuen, hori guzia ona ekarrita kontua da. Madrilgo zuzendaritza gero eta lagunkorragoari dela PSOE-rekin, alderdi sozialistarekin akordioak lotzearen alde dagoela, eta hartara Nafarroan urrengo hauteskundeen ondotik Madrilgo zuzendaritza eta Eduardo Santos prest leudeke PSN-rekin akordioak lotzeko. Zuk zer diozu? Nondik ateratzen da dena hori? A ber. Laura Perezek esan duena. Ez, galdera erretorikoa da, ez, azkenean. Zer realitatetik dago hori oinarritua. Kongresuan PSOE-rekin gaude oso urrunduta. Lehun esateko. Zen azkenean saiatu genuen bat egitea eta Madrilgo kontuak dira. Azkenean Madrilgo egoera politikoak ez du zer ikusirik Nafarroan bizitzen ari garenarekin, ez? Baina oso urrunduta uste dugu Pedro Sánchez bira bat egin duela eta bere promesa guztiak zakarrontzira joan dira, gurekin ez dute lerro zuzenik, ez dute bat egiten eta laguntzen ari dira PP mantentzea, hori alde batetikan. Gero hemen Nafarroan, PSN-ek zer egin du, legealdi honetan boskatu egin du PNrekin eta PP-rekin batera, eta ez dakit zertabakin, aldaketa bat dago PSN-ekin esateko orain posiblea dela haiekin akordio batera ailegatzea, ez, argi eta garbi. A ber, politikan jende guztiarekin hitz egin behar da, baina prest nago ze PSN-erekin gobernu bat egiteko. Hori politika fikzioa da, oraintxe bertan, ze zenbakiekin, ze botoekin, ze gertatuko da hemendikan urte barru. Zein darra izanen du PSN-ek, zein darra izanen du guk, nor geratuko da Bildu, zein darra izanen du geroa galdera pilo bat, hori erantzuteko, hori beste konspirazio bat, da? Saku berean jarriko dut Madrid, PSN, Katalunia eta ez dakiz zer. Oso ongi. Nik ez dut Laurarekin hori diskutituko, zeren ez da reala, ez? Azkenean berak erabili nahi baldin badu hori norabait, beste Podemos dela esateko, azken kontu bat, zeden boraldetik oso gaizki gabiltza, Laurak io, alaber, batetik agola desberdintasun ideologikoa, eta bestetik hau guzia egin duzuela, hain justu 2019ko hauteskundetara begira zerrenda burua hautatzeko primarioa galduko zenituzketelako, eta horren jakitun egin duzuela hau. Hori politika prospektiboa da, eta jarraitzen du politika prospektiboa izaten. Esan dezala nahi duena, nik uste dut, berak izkutatu behar dela bere egoera guzti horrekin. Baina nik idazkari nagusi bezala ez dut hori eztabaidatuko Laurarekin. Bertan bera utziko dut, azkenean egia den gauza bakarra da kode etikoa aurratu egin duela eta horregatik kanporatu egin dugula. 15 segundu, Iruñera itzultzekotan, ez? 10, 9, momentuz ez, azkenean nik lan handia izaten dut justizia bozera maile bezala. Estimatua dago. Zuri. 1, 2, 3, 4! Metrópoli Forala, Euskal Herria irratian.